goizeko erromeri ekitaldia. Baina, lasai, ordu minetietan arratsaldekoarekin lotuko gaituen bazkaria izango dugu kirolegian, eta gero arratsaldean berriz ere erromeri jaian jarraituko dugu. Bazkaritarako txartel batzuk edatik geratzen dira, oso gutxi, baina norroite nahi badu, kirolegian aurkituko du. Bestea bai zute, ordu minetietan kirolegira. Bazkaria, menua esango dizue, bakaino entxala da tomate hori ozpinarekin, hortara eta frutu behorrak, haragizko piperbeteak, pikiro saltzarekin, basariko jasko gizatua paraztiekin, postrea eta kafea. Menua egin digutenak, bazkaria antolatu dutenak, itxor ondoko laguna dira. Eta bazkaria antolatzen lagundu digutenak, Eroski Center diteni, otordu, leku napitegiak, 6 edagiak, Nekeaz bodegekin, Saizar sagardekin eta Peñaklara urekin, eta Bake kafeak. Aurten digarrenez jarraian, neskatzen sokalantza ikusiak izan dugu. Primerako emanaldia.